Hego Euskal Herriko udal eta aldundietako ordezkariak batzartu gara gaur hemen, Zabalganan, Gasteizen, eta besteak beste kurtso sindikal honetarako lehentasunak eztabaidatu eta kurtsoari dagokion plangintza adostu dugu. Hau ez da gai bakarra izan, egia da gaurkoa urteroko hitzordua dela, baina beste bi gai garrantzitsu jorratu ditugu gaurko saioan. Batetik negoziazio kolektiboa, negoziazio kolektiborako irizpideak udal eta foru eremuan, eta aukera izan dugu udalitz mahaiaren inguruan orain arte egindako ibilbideaz hitz egiteko eta ordezkariekin, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako ordezkariekin hainbat gogoeta partekatzeko. Berrantolaketaz ere hitz egin dugu, gure egituraz, eta zelan batuko ditugun indarrak aurten dauzkagun erronka horietarako. Azkenik, eta hori bereziki azpimarratu nahi dugu, euskararen aurkako oldarraldiaz mintzatu gara, eta gure konpromesua berretsi egin dugu kurtso honetan, kurtso sindikal politiko honetan, dinamika sindikal sendoak abiatzeko, euskaraz lan egin, euskaraz bizitzeko, euskaraz zerbitzu publikoa emateko eskubidearen alde. Hori izan da gaurko egindakoaren laburpena. Izan ere, Hego Euskal Herrian 262 delegatu gara, eta gaurkoan gure artean hainbat hausnarketa partekatzeko aukera izan dugu.